Saiak amaitu dira oraintxe. Freezer handiak hori ere lortu du. Zer da kapsula hori? Ikusi monitorean. Aur saia da. Galaxiaren beste ertzeko lurra deritzon planetaranz doa. Eraitsiko aldugu! Bai, Utziozu. Hau Freezerren lurraldea da. Uz dezagun berak ereina, berak bildezan. Gaur 7 planeta inbaditzeko obligazioa daukagu. Aur soila bada ere, Freezerrek saia bati alde egiten utzi dio. Haren helburua saia guztia sakailatzea eta inguru guzti honetan agintzea da. Oraindik ez du lortu bere arrokeria eta bere banitateari esker. Freezer ez da oraindik indartsua.